Bueno, ekuazio honetan, daukagu, kosinu biak, beraz, alde horretatik arrazoi trigonometriko berdina denez, esan egongo arazorik, baina angeluak desberdinak dira, x biren eta x. Bueno, x biren eta x agertzen direnean, argi dago bata bestearen erdia denez, beste bat bestearen doblea dela, bestearen bikoitza, bale? Orduan, edo hemen aplikatzen dugu angelu erdiaren formula, edo oneri aplikatzen dugu angelu bikoitzaren formula, angelu barria x biren izan da. Hau ikuste igual komplikatuagoa da, baina logikoena izango zen zeun ikuspuntutik izango zen egitea lehenengo kosinu angelu erdiaren kosinu. Bale? Bueno, zein da angelu erdiaren kosinua? Bada, plus minus, beraz hemen plus minus ipinua esan genuke aurrian, erro, eta hemen ezten gara arazoki. Plus minus hori, aia zelan desagatarazten dugu. Eta kosinu da bat gehi kosinu x zati bi. Ken kosinu x. Berdin bat. Gogoratu, hau dala, errodun ekuazio bat, hau da, kosinu x te ipintzen badugu, daukagu, bueno, erro bider erro, aldugu sartu barrura erro bi, bi erro bidertzeko barrukoak bidertzen ditugu, beraz, plus minus, erro, bi aldiz, bat gehi parkatu, ordesten badugu, teaz, zati bi, hau honen zagertzen da, berdin, bat gehi te, hau ze kosinu bestaldera ekarrita. Errepikatzen dut, erroa bider erroa, bi barrura saltzen dugu bidertzen, eta bi biaz simplifikatzen dira, eta gero kosinu x te ipini dugu, ez ahaztu hau ipintzea hemen, niri ahaztu jalen, eta kosinu hau, hemen dagoena, bestadera eraman dugu, erroa bakantzeko. Orain, berbi egiten dugu alde bietakua, eta horon geratzen da, bat geite, berdin, bat geite, berbi. Bidertzen dugu bat geite berbi, dana alde batera pasa, eta geratuko da. Bat geite, berdin, te karratu, gehi bite, gehi bat, eta hause bestaldera ekarrita, geratzen da, te karratu, geite, berdin 0. Hau da, te bider te gehi bat, berdin 0, orun, edo te berdin 0, edo te berdin minus bat. Vale? Orun, zein behar dugu? Principios, errodun ekuazio batetik gatozenez, egiaztatu inberko genituzki. T0 danean, betetzen da, erro bat berdin bat da, bai. Eta T minus bat danean, erro 0 da 0, bai. Beraz, biak baliogarriak izango ziren. Orduan, orain, kosinu, 0 noiz dan, beraz, x. Kosinu da 0, noiz. Borobila egiten baduzue, kosinu hemen neurtzen denez, 0 hemen da hau, eta beste hau. Hau da, pibiren, lehenko moduan, pibiren eta hiru pibiren. Gehi, bikapi. Ipinako esan gehi bikapi bakoitzean, nik hemen pizkate denbora ez galtzeko, ipintzatez holanik. Eta gero, t berdin minus bat danean, hau da, kosinu x berdin minus bat, hemen aukera bakarra dago. Hau da minus bat, beraz, pi gehi bi kapi. Hauek izango ziren ekuazio honen soluzio guztiak. Bueno.